paiaso izanez, bizitu nahiz, zoriontsu izanez urte askotan. Garai baten ere lagun mokolokin, gero ura hiltzanean, lantaldiak bultzatuta aurrera jarraitu nahi gendun, eta saiatu ginean, beste urte bin genitun, baina konturatzen nintzen, lehen ja izen da neon, lekuetara bueltatzen ginean, esate batreko Amaian Antzokira, eta makilatzeko garaian, ondoko laguna falta zitzaidala ez, hilintzalako. Ordu nahi nintzen, lehengo bera iten, lehengo gauzak iten, baina lehengo lagunura falta zitzaiten. Eta nola beti zirkuaz disfrutatzen nun, oporretare zirkora juten nintzen, eta ja buruan, bueltaka zergatik ez Euskal Herrin olako zerbait, ba hortxe enunik, bi urte egin ondoren Iñaki gabe, esan nun, mokolo gabe, hemen txeborronik kuenta nueva, eta xakabo, eta Pospolo eta kompainia hemen bukatzen da. Eta bukatu bezain pronto, orduntxe, obligazio hori gainetik kendu nunean, hasi nintzen, pentsatzen, igual posible zala. Orduko Pospolo eta kompainia izan da, teknika aldetik, hemengo argiak, soinua, sare sozialak eramateko modua, gure estiloa, gure rollo guztiura, zirko batea, ekarri ziteken, talde hori ardatz hartuta, artista guzti hauekin. Baina zirko karpa batekin. Ez frontoietan, aretotan, antzokitan, ez kalean, ez kioskotan, zirko karpa batekin, zirko karpa batek biltzen duen magia eta ilusio horrekin. Gure zirkua netzako da goxotasuna, hurbiltasuna eta poza. Hoixe. Gure zirkoa, etxean bezala sentitzen naizen leku bat. Eta ikaragarri disfrutatzen dudan lan proiektu bat. Gure zirkoa, esaldi dion bezala zoriona da momentu honetan. Hasieratik, Eta luzatu behar banu, familia berri bat, nire etxeare bai. Esan dezaket bi etxe bat ditotela. Zoriona da, eta bihotzez esaten dute. Niretako gure zirkua da amets bat. Egi bihurtutako amets bat. Magia antzerako historia bat. Denetik dago, neska pila bat ikuste dugu hemen, pista honetan. Eta ni harro sentitzen naiz hortaz, zirkoa bai izan da neurri baten gizonezkoen zea bat, zirko tradizionalean, eta emakumea beti zerbait polit eta panpox bezala aurkeztu izan da ez. Domatzailea beti gizonezkoa zen, baina elefante gainean zijoana igual, ez, neska polit bat. Hemen emakumeak dia hemen gora igotzen dianak. Hemen emakumeak dia trapezistak, sokan gora igotzen dianak, oiala zehatzen duenak, okertzen dianak, trikitisa jotzen duenak, kablian alde batetik bestea pasatzen dana. Eta, gaude, Josebe bateni, paiasuak, ekain malabarista, eta magoa, eta zenet, kolore guztitako jendea eta behar da. Emanaldia ikuste dugu da 5-10 minutuko saio txiki bat, baina egiteko aldez aurretikan nila 2 ordu lehenago beroketak egiten nahi naiz, estiratzen, eta orduan
prestaketa fisikoa handia da, eskatzen duen prestaketa fisikoa. Eta burua ere eduki behar da prest, bai, ze altura handia dago. Eta segun-segunetan, ostras, bai. Bastante lasai egoten naz. Eta gisa da, oialetan egoten zaren momentuan, zauzela oialetan kontzentrauta bakarrik. Beldurdanak desagertu itxen diez. Egisa dabe bai, gero kanpo, igual bai esaten zu, egunen baten aberrez nazen jausten, ez? Beti pentsetan duzu aberrez jaten ez egez txarra pasetan, ez? Porque azkenian arrisku bat badau. Baina ezenatoki izan momentuan, superkonzentrautan hau eta askotan jendia ikusten dut eta nabil eurei erakusten zer itxen duten eta bereziki umiei. Bera, kuriosoa da, ni joango banitzeke zirku batera, edo dena delako ekitaldi batera. Eta zuzen musika baleo, ni seguro naiz, nire izaeragatik, aurreneko gauza esango nukena. Eskertzen da musika zuzen inotia. Baina hola, izugarri gaina, zer, egia da, ikuskizun askotan musikari erreparatzen diotela, ezta? Baina nola diren gauzek, 3 urteotan zenbat jendek, zenbat launek esan diguten, zenbat eskartzen den zuzeneko musika hori. Eta nik uste badula gehigarri bat gehiago badela, ezta? Nik uste saiatzen dela dudik gabe euskal musika sartzen eta hemengoa den musika sartzen, beraz hemengo abestik sartzen, eta hori badao. Eta gero, gaina kantutegira joan da zuk esan duzuna. Ez die, guaingo kantu, guge ez dakit txikitako kantu die. Aurten ere peliojo xepe bat hortxe dao, edo ikusi mendizaleak, pentsa, noizko abestik dien eta oso gureak dien abesti die, ezta? Eta hori pupurri baten sartu die, eta egira jendek eskertzen dula, ze jendek parte hartzen do. Eta parte hartze hori jenderi gustatzen zaio, kantatu jendo, gozatu jendo, ezagutzen do. Baina horrez gain, badaude beste batzuk ere, segun zen numero den, ezta? Bestelako kantu batzuk, bolber bat. Zeinek esan martzun gure zirkoan, bolber entzunen zela. Entzuten da, instrumentala, ez da kantatzen, ez da letra entzuten, instrumentala, baina zoragarri da. Vale. Tor hemendik? Vale, eta hemendik hasiko gara, bai? Hau goizero behar da. Goizero, faldoia altxa, da aiziai pasatzen utzi. Zirko bat edaukan problemaik handina hausi izaten da behira. Kondensazioa. Ikusten? Eta orduan, barrun, dena lona guztia, toldo guztia bustitzen da, gero basura poltsak hartu, eta hau, garbitu. Jendeak ohitura txarrak batzuko haindik mantentzen ditue, eta nahiz eta zakarrontziak egon zirkoan, gran azpira plast, botatzen dituzte, eta gero kanpotik txerrikiria ikusten da, eta ez dugu inork nahi, olakoik. Egia da, hau umiak gustu egiten duen lan bat izaten dela, gran azpikalde hau, pixka bat, garbitzea, ze tartian txamponak azaltzen dialako. Orduan, 2 euroko txampon bat, pentsa, zen goxok idian, ez da? Revisioa egunero denai. Hemen bartzeio. Martin, zain du maite duzun hori? Haze asto parea zareten. Zain du maite duzun hori, es tan klasika como ez da posible. Gaur probatuko deu. Gerrak esango izo, igual zain du maite duzun hori, añadir. Ez da posible, ja. Tenéis que decir, favores.
hori benetan pozituko da, zaindu mintea. Bai, baina igual, bizatitan. Hoi bukatezu, parrituzu, eta nik esan, favore! Hemen baldin bagaude gaur arrasaten eta arrakasta baldin badauke, egin batean jendea hemen zentzuduna dalako, eta ni saiatzen naiz, hankak lurrean eukitze hori jendeari zabaltzea, zergatik gauden hemen, eroaizeik ez etortzea, eta saiatzen naiz hori zabaltzen, enaiz bakarra, baina ni ere saiatzen naiz. Jende tolerantea behar da, holako lantalde baten. Eta lankideak izatez aparte, lagunak izatea ere, o lagunak izatea iriste ere komeni da. Hemen emanaldi bat bukatzen denen, hau eta grabaketa bukatu dugu eta ni etxea noa. Emanaldia bukatzen denen hemen afaldu iten da elkarrekin, o zerbeza bat hartzen da, denok elkarrekin. Zerbeza hori hartzen aigean momentun, justu nire numeroaren bukaeran danborra berandu sartu da, zea biharko hau bagenezaketara, bihar saietuko naiz, hor sartzen da. Eta espada lortu, bihar lauetako emanaldian, zazpietako saietuko gara berritzen beti da mejora, eta lantaldiak egin behar du, horta presteon behar du. Naiz eta 60 aldizin ikuskizun bera, beti hobetzera. Lehenengo zurien epotatu. Anezkina zure basoa. Nire bai mesedez. Oain oso edukatu gaire izan. Hombre. Arumek, bakoitzak bat hartu, bale? Bale. Eta maionesa eta bota. Beldurri gabe. Ume hauek nahiko txintxo dira eta, jane bai gusto egiten dute, así que behintzatez geak jatzen gu. Gusto egiten lan bat da. Eta hemen, gaude pare bat edo 3 lau, eta, egunero preparatzen dugu janaria. Kasolez gaur hamburguesa, ez? Baina, egiteu, bai lenteja, garbantzu, karroza, espagetik, eta hemen ekartzen geha, denak. Zer moduz bizi da bat gure zirkuan? Pues gustoa egotea, azkenen lagunekin da familiakin da egotea. Gogorra? Ez. Earki da, hauek guztik, ia familia die, hau lehenguzu txiki urrutikoa eta beste hauek lehenguzu die eta ni naizena diferent. Osa, naizela familiko hola. Earki. Baina horren bai familiakua ez da? Bai, earki. Ze pentsatzen da zure beste familiakin baino denbora gehiago akaso gure zirkoko familiarekin pasatuko duzula. Udarontan bai. Ostialetan afaltzeu, eta gero lamata bazkaldu, lamata afaldu, eta igandea bazkaldu ite du. Oso gustoa. Par asko ite duta. Jo, lagun berrikin ditut ez, eta oso gusta dotegea, beti jolasten, baino gero emanaldi bitartene baita asko disfrutatzet eta... Boxo aldo? Gure zirkuko umeak azkenen beste ume guzti bezalakoak dira, eta duen, bentaja bakarra, ez? Familia bat etxean balin badao eta asteburako txarra eman balin badao, asteburuntan ez gara kanpina jungo. Haik ona egin edo txarra, haik kanpina jun behar due asteburero. Ostiraletan eskolatik atera eta honea etortzen dira. Orduan, umeak dian neurrin, hemen da biltza. Koltsonetetan txiri bueltaka, kontuatzea 4 urte dauzkan bat hor gora igo dala eta jetxiai hortiko mekaguen la letxe zean. Bai, umeakin builaka horri biltzen geha. Batzutan, beste batzutan berritzen teaturiz geha egiten, hemen libre da biltzalako ez. Mobilik ez du eskatzen, tabletik ez du eskatzen, zirkuan jolasian da biltza. Era beren, umen libre izatez aparte, nik uste, disiplina puntuak ere ikasten dituztela, jasotzen dituztela, txikitatik, umetatik, esan nahi dut. Gure inaki, 5 urtekin, oain nahi duen, zaparra da, botatzen duen momentu, emanaldia bada, hor karabanatik badator katiuska jantzita. Ezin duna da, katiuska kendu eta hortxe, erdi utzi. Atzetik hasier, mago etorriko zaio, esan nahi, oigorrez, oik, ire txokora. Norak ustaiak, ondo baino beto dakin nun utzi behar ditun.
beha gero, jakin dezan nun dauden, baina beste inori enbarazurik egin ez dizaion. Eta hemen garbi atera behar duela. Ez oinetako zikinekin, ez oinetako lokaztuekin. Orduan, neurri baten, ikasten due organizatzen. Eta ikusten gaituzte, batzutan, urduri, euria xilulako, jendeak kanpoan bustitzen edalako, atiak iriki behar dialako, behako dena jasotzen due, eta orduan, responsabilitate puntu bat ere, pizten zaie. Oan, umeak dia, eta ume izaten utzi behar zaie. Egia da, hirugarren bira betean gaudela ontxe, baina hirugarren hau gazi gozoa izaten nahi da, ez? Batetik bat arro sentitzen da, egoera honi aurre indiolako, pandemian kontu honi, eta azkenen gure zirkuak zerbait egin ahal izan dulako, baina bestetik gazi puntu hori esango nuke aurtengoa gozatzeko urtea zalako. Lehenengo urtean oso era prekarioan genbiltzan. Zirkoa montatzen ikasi gendun, montatuz, herri ibilian ibiliz, baina sukalde bat ez gendun. Karabana bakarra zeon. Kamioi bat, grada ekartzen genduna, gero kamioian barrun, jendiak beroketarik eta egin behar izaten zituen, egualdi txarra itezunean. Otorduak hemen inbarri izaten genitun. Zenbat, sandwich janote deun, lehenengo bira hartan, eta bigarrenaren lehenengo zatian ere, egualdi txarra, kanpon bonbona jartzeik ez, eta sandwichakin eta ohera. Baina ohera, esan nahi du hemen artistak hemen lotan ikusi ditut nik, gauak pasatzen koltsoneta hortan pista erdian. Beste batzuk hemen babesago dalako atzekalde honetan. Beste bat grada azpian. Beste bi kamioien eta beste batek kanpin denda bat jarrita zirko atzekalde hortan. Eta beste 3 laun furgoneta baten. Oso era prekarioa zen, zirkoaz gozatzeko guztua eginen, zerbait, eta jendean erantzune ikusita guk espero ez genuen zerbait bai izan zen, batek zirko batek hartzen duen ez du ekartze frakaso bat izan da din, ez? Ostras, baina aurra atera barra da. Baina ez genuen alako erantzun, hainbeste ainoko erantzunik espero. Orduan, posi geunden, baina era oso prekaria zen. Bigarrengo urtean, karabanatxoak ekartzen hasi ginen. Eta familia bakoitzak bere karabanatxoa zeukan, eta furgoneta zeukanak, furgonetan behar bakarrik loin zezaken, da ez beste 2 lagunekin batera, eta bigarren urtea, sukaldea ekarri gendun, dutxa urberoa, kaldera bat, eta aurtengo bira zan, gozatzekoa. Aurtengo bira zan, sukalde bat badaukau, zirko bat badaukau, bakoitzak bere karabanatxoa hortxe daka. Hau da nire karabania. Arten hauen zirkuan lan itxeko, eta egizio esaten da pasada bat. Nau super gustora, eta izen da elekzio bat superruna. Ze holan, dauken deretxokua, gauzak izteko, apur bat lasai egoteko, makietako, hori zeitzen badu barruen egoteko. Orduan, pasa gure gozue, pasa, torri. Ez hauen besteik eta 3 literakin topau nauen eta 3 literakin hartu dut. Da gero hemen dauko, sukaldia, sukaldetxua, hemen kozinetako eta fregau etxeko. Lehenengo urtetan, hasiran mintzat, herriak guk bilatu behar genitun, aurten herri mordoa zan guri idatzi edo deitu ziguna, eta ja bira gendun praktikamente itxita, hasita, nun hasi eta nun buka.
eta kakazarra honekin txekutenak goiti bera. Etorri, eta berriz izan da, astea bezala. Berriz ere, kontentu gaude, zerbait eharra ederra egiten nahi gala pentsatze deulako, eta oso gustu egiten nahi lanakin, baina berriz ere esfortzu eskatzen du, karponena alkilerra ordaindu beharra, guk bakarrik ezin dugu montatu, portugesak eta italianoak etorri behar due karpau montatzea, ordaindu inbertzaile, ja astegan minusetik ja berriz emanaldik. Egin aurretik ja dirua gastatzen astea. Eta baina, hau izan da formula, eta baina herri batea aiatuta, Orion ginen bezala uda oso Orion pasagendun, uda azkena arrasaten, ja, bile betez egongo hemen, eta gero hemendik, Tolosa jote balin bagea, gure herrira, etxetik gertu, bukaera hortxe emango jau. Etxan, nik amesten nun 3. bira, baina indeu, zeo zer ez da. Eta bate baino gehiago, ni bakit gure profesiontan bizidan askok firmatuko lukela olako lan jardun bat eukitzea aurtengoa bezalako urte baten. Publikoai begira gelditzen gaenean, bai da pixkat arraruaz ikusten duzu euren bakarrik begixak, ez? Eta askotan arrarua da, ez dakitzu zelan da zen, baina sentitzen da gustora da zela. Osa, heltzen jaku hori, euren irrifarra heltzen jaku. Egia esan, zirko etorri nintzanen, zirkoan lehen aldiz antzestu, nire emanaldia inunen, horrek harritu ninun, ez? Ez dakitan formagatik, ez? Semizirkularra, oso bildua, baina publiko oso gertu sentitzen duzu, eta matizu sekulako indarra. Eta hori, kalian antzestu etenean, edo antzoki batian, ez? Beti da separazio handigoa bezala eta hori hotzagoa bezala ikezait. Hemen berriz, ez dakit efekto invernadero, ez dakit ziken du, baina da un subidon. Bai, esandak hori bete da. Nik Iker, oindala 20 urtetik ezautet, elkarrekin egin dugu lan, Pospolota konpainiarekin, eta prozesu normal bat izan da Ikerrek komentatu zigunen, ze intentzio zeuken, guk bagenekien funtzionatu zezakela, aurretik ja pixkat funtzionatzen zuelako. Honeaino iritsiko zanik 3 urte eta gero inditugun 250 edo 3 emanaldiek betetzeko aina hori igualez, baina bagenekien funtzionatuko zuela hori ziur nengoen eta bilakara hau espero nuen. Ez igual hainbeste, baina espero nuen. Gure zirkoaren helburua da adin guztietara iristea. Batetik. Bestetik. Inork ez dezala euki zirkora noa eta patrikak poltsikoak ustuko izkigue, zea guztietatik, sensazioi ez dezala euki. Lege hemen ez da hau, merchandising bat, ez da hau, kamisetaik, ez da hau, ez ziniteulako jarri, eta noski salduko genituzkela. Baina, hemen 3 seme-alabekin datorrenak, 3 kamiseta 15 euron, gehi sarrera, gehi palomitak, gehi gero bestea, ez dugu horren sensazioik. Uste zirko batzutan argazkiak kobratu egiten du, intermedioan egiten duen argazki hori, guk intermediorik ez dugu egiten, ez dugu lako ez zer saltzea eta argazkiak eta gero argazkiak doain egiten ditugu, esan gustora, eskamutilekin, helduekin, gazteekin, hor atarian, bi kontu esan eta argazki batzuk alkarrekin ateratzen ditugola, ulertze deulako zirkoa. Eta ez da dila izan, ez, saka kuartos esaten dana gazteleraz. Eta gero emanaldia bera, bai izan behar du, 4 urteko miantzat, eta haren aitona monentzat, gurasoentzat, eta gazte kuadrilentzat. Gazte kuadrilak torri daitezela, zinera jungo balea bezala, antzerkira jungo balea bezala. Eta hala etortzen dira. Lehengo iganden hemen 30 rumean itun kontatu. Zeuden, gazte kuadrilak, 20-40 urte bitarteko franja hortako kuadrilak,
hor gozatzen nik. Ze hor ulertzen da, zirkoa eskaintza kultural bat bezala. Baude, paiesuak, mia hidi gustatzen izkienak, heldu ere bai, parrengo beste batei hemen goiran gertatzen nahi dena gustatuko zaio, beste batek entzuten duen musika horrekin beteko da, parrengo ezu, irrifar batekin egon gozea, hemen barrun ere korapiloa ingo zaizu, jarriko etelako nire energia guztia, nire bihotza, nire indar hori, eta publikoak, sensazio, dantza hori, sentimentu dantza hori izan badu emanaldian zehar, potente zen numero, potente hasiran da gero bukaeran eta gero tartean, eta bai, guke pentsatzen dugula ze ordenetan gauza jun, baino, zehan behar du, sentimentuak dantzan. Eta ez da hori baino gauza hobeik, zu hemen korapila daukazun momentu hortan, gero irrifar bat ateratzen dizutena baino, ez da horren hori baino momentu hobeik. Dira hemen oain, ez da gehi mikrofonotik sartzen den, zea, zaparra da,